Busturian hazten eta ikasten. Ibili biziegiko gure mundu honetan. Atzera begiratu eta herria beste ikuspegi batez arakatzerakoan, baretasun zirraran asaigarria hartuko dugu. Itxas gaintxoko herri txukun honi begira, makina bat burutazio etorriko jaku gogoramenera. Ume gineneko olgetak, eskolako maixu maistrak, auzoetako bizikerak. Orain, gure umetarora joan etorri bat egingo dugu herritarren eskutik. Gure ikastetxeak eta auzo eskolak atxakia hartuta. Izan be, Busturia aberatza izan da eskola kontuetan. Lehenengo eskolea, 18. mendearen amaieran, Busturiak izan dauan ongile handienetarikoak, Jose Apraiz Arrospidek itxitako testamentuari esker sortu zan. Eta inguruko umeek, horren ondorioz, oinarrizko ikasketak ziurtatuta eukien esan. Hemeretzigarren mendean, Aspen, irakaskuntza eta ongintza arrotegia nahiei lotuta dago. 1886an, On Manuel Mariak mutilentzako eskolea jaso eban udaletxearen ondotxuan. Eta 1882an, On Nikolasek neskentzako ikastetxea emon eutzon herriari. 1930an, eskola horren ardurea, Santa Anako Karitadearen aiztak deritzen monjak hartu eben. Eskola hau eta ondoko erresidentzia, Arrotegi Fundazioaren ardurapekoak ziran. Mila 1889an, udalak Jose Apraiz Fundazioaren babesagaz Altamirako plazako eskolea egin eban. Ikastetxe hau, auzoaren erdi-erdian dago, San Miguel Eleizaren ondoan. 20. mendean sartuta, 1920ko hamarkadan hasita, Bizkaiko Foru Aldundiak auzo eskolen egitasmoa sortu eta burutu eban, auzo txiki eta sakabanatuetan biziziran umeei irakaskuntza eskurago jartzeko. Bizkaia osoan, 130 eskola inguru zabaldu ebezan, euretariko 2 Busturian, bata Paresi auzoan, 1931an, eta bestea Larrazabalen, 1932an. Biak gela bakarreko eskolak ziran. Auzo eskolek berezitasun handiko egikera arkitektonikoa izan eben, neo-euskalduna deritzona, eta danak antzantzekoak ziran. Beste herri askotan lez, eskolak udalak bultzatuta egin arren, auzolanean jasotakoak izan ziran, Busturikoa bai. Auzo eskolakaz batera, metodologia barriak ezarri ziran, eta hasierako asmoa umeei irakaskuntza euskeraz emotea izan bazan be, handik urte gitxira, Frankoren diktadureagaz batera, Eskola Nazionalen araubide orokorrari jarraitu beharra etorri zan nahita ez. Hogeigarren mendeak aurrera eginala, 1970ko hamarkadaren erdialdean, transizioagaz batera, aldaketa handiak etorri ziran ikastetxeetan, bai irakasgaietan, bai irakasteko moduetan. Eta 5 eskoletan sakabanatuta egoan irakaskuntza, bitan batu zan. Sasoi horretan, auzo eskolak itxi egin ziran, eta gaur egun beste zeregin batzuetarako erabiltzen dira. Paresikoa, udal aterpetxea da. Larrazabaleko auzo eskolea be, gizarte eta kultur zentroa dugu gaur egun. Aspeko neskak eta mutilak arrotegi ikastetxean batu ziran.
Ordurako, monjak eskolea itxi eta horko irakasleak laikoak ziran. 1983an, Uriolek eragindako kalteen ondorioz eskolea sarratu egin zan eta udaletxeko batzargelan eta gizarte etxean emone bezan eskolak. 1985an zabaldeu ben barriro, harik eta 1989an betirako itxi arte. Gaur egun, Irrintzialai dantzataldeak darabil. Altamirako eskoleari jagokonez, Josea Praiz ikastetxea izan zen Luzaroan, baina demokrazia ezarri zanean izena aldatu eutzen, eta orain Jose Maria Uzelai herri ikastetxea da. Berau da gaur egun Busturian dagoan eskola bakarra eta bertoro datoz herriko ume guztiak. Eskola honetan sortu zen gurasoen elkartea. Elkarteak aldaketa handiak ekarri ebazan. Eskolaz kanpoko ekintzak, bertsolaritza, musikea, ikasketa bidaiak. Gaur eguneko irakaskuntzak, ez dauka zerikusirik gure aitita amameak ezagutu ebenagaz. Baina, egin daiogun kukutsu bat eta ikusi daigun bilakaera hori zelangoa izan dan Busturiarren ahotik. Bueno, Elisa, kontaio estezu. Noz hasi zinen zu eskolara, zenbat urtegaz? 4 urtegaz, hasi nintzen. Nora joaten zinen, ze eskolara? Las hermanas de la Caridad de Santa Ana. Mojan eskolara. Aspen, ez da? Aspen, bai. Eta ara, neskak baino ezinen joaten? Neskak. Ze mutilek ekibien euren eskolia azpen, da guk neskana. Da gero gu izen gitzezele, ze eskolako pobrinak, pues éramos las manzanas podridas. Orduan kapitzanan alabak eran, kolegiora jun arte Bilbora, Bai. aquellas eran, are mojan, zertxukarik izen zikutunek. Bai. Eskolako en las malas éramos nosotros las que sacábamos las malas notas, de hecho dizendozkue banda negra. Bai. Egon zan, banda azul da banda negra. Banda azul, onak, nota onak eta danak ekarten izendegunak. Da guk éramos un poco más traviesas, banda negra. Da imitzen izendozkunien, zema negar. Baltamiko eskoliek izen zen mutilekin alderdi batien, neskak bestaldien. Hori zen beko plantan. Mutilek danlo batera ote ginen inbon bodun barik. Eta edade guztietakoak gela berean, ez da? Gela berean. Orduan damaixo bat. Danontzako. Danontzako. Darengo, nagusienak horien, da txikilek, da aztien, klaro, maiztu eberak, ez ziman atondu, bai, amairu urtekuek eta 6 urtekuek, zin behin alakuen, igo dut bat txikilari erakusten zer, edo... Bai. Eskola baten danagoten izen batera, etxerantzabe kuadrili batera, hainbeste humilitzen zen orduen. Han berroi meta baino gilek igual, bateko ziren. ¿Teníais que llevar algún uniforme concreto? Sí, teníamos o cada uniformes, uno sí. Teníais uniforme. Yo llegué a llevar 2 uniformes diferentes. Cuando empecé, negro era uno, con unos cuellos blancos y un cinturón rojo. Y luego quitaron ese uniforme y nos pusieron unas blusas blancas y un uniforme gris. Eta zuek jantzite uniforme okiten zenduen edo bakotza... Ezin genduen prakarik eruen, hori bai, gonakaz beti, eta prakak erute bazutu zen goni eganetik. Eta gero bata dana batigaz. Eta zu antzako kasureko izen da holan neskak alde batetik ibili behar izetea eta mutilek beste alde batetik... Baina orduen normaltasun ezertzen zen, holan zan, ez genduen ezagutzen beste gauzarik. Ni behintzet hasi nintzen eskolan, nesken eskolan. Aurre eskola esaten dena oin, parbulitos orduen, ni mojakin ezin nintzen, beko pizuen. Mutilek bere? Bai. Ni ere bai, Beko gelan, gela beko pizuen. Mutiek alde batien eta beste aldien neskak. Da gero gola zan nintzen udaletzen azpire. Da gero uste du jun nintzela, jun ginen danok mutien eskolara. Eta zenbat urtegaz hasi zinen zu eskolara? Ni pentsatzen dut 6 bueltagaz. Eta ze edadera artean? 14. 15, bai, 15 itxego. Negoaz akaba esan eskolia.
Bai, nia zenitzen nire ongo ginen, ez dakit fijo, 20-ren bat. Eta amaitxu gendu nien 5. 5 bakarrik. Bai. Eta zeak ordu dekozu, eskola denporatakoa? Hene, ona ez. Ez? Gero gitxi, junbe gitxi, segua 10 izengitze zen gero. Ja, 10 barre ba. 10 barre ba. Da gure etxeta nebak Pierrin ibiltzen izen ziren idizekin gure etxe. Zerien da ni juten izen jun eskolara, emone lezinue urten, areri bidera eruten jateko. 9 urtera artien eskolara, da gero plazara. Hasi nintzen, Bermiora esnik eruten. Orduan 9 urtera arte baino ezinen joan eskolara? Arratzaldin moi juten nintzen gero eskolara. Da gero arratzaldin eskolatik urten da bakotek ginen, hori dekogu metroceramika, botanu ez da izer. Orduen egurre bileko izan basora, eta jute ginen askorakin datal, umik, Bai. Egurre bile, etxerako. Eskolara zarintzen den bakarrik, hemen altamitarrak giltza moduen eskolara goizien, da atzaldien, da gero horretan. Ez gu horretan ez duen egin. Bai, zuok baserri ingurukoak beste bizimodu betauki dozu, ez da? Kompletu diferentia. Ni 13 urtegaz, junaz, Bermiora eskolatik, igual maietzan edo itxi eskolie, eta antxo garaz, gure amak beratu zen aralargun, eta diro gitxigaz, da bostume. Eske lagundu bizen da lehen. Derrigorren behar. Lagundu derrigorren behar amari. Da gero etorri zen, zera, 50ko gerri etor zen. Gero aldatu zen, zer guztizi, xekera guztizi. Ia izen zen, zer barri bet akordatenaz, lehenengoz, eskolara sartukeran, zera emitzen gendun, banderi emitzen gendun, da kante mierri zeten gendun, kanta eta gero barrure juten ginen, da eskoli hasten zen. Eskoli hasten zen errezata. Jo, anekdota bat, bigarrena maiztu heldu zenien, honek abesti nazionala gitxi egin duen ez da. Hau ikestin bidikira. Gramofonu eta nahi, kadutuko zer hortik ikesteko abesti barriak, karastolak eta hori. Bai. Gogoratzen az, Frankon kuadro bat oso ondile, meiztrien maizen ganien egon zan, da hemen Immaculada Virginie, da emoten jutek itxen, bat abesti nazien, huelta osoa, kantaten, da banan kalera. Nono retorte zanien eskolara, bote banien atiei, da no parate egiten zutunik. Ave Maria Purísima eta sin pecado concebida Maria Santísima. Erantzun bian, zer dinun bez, seguk orduen sasoi horretan, ez duen jakin, zezaten duen bez, ganera erderaz. Zegin jozku ziren izenak altatu, lehenengotan. Da, Maiteri, mintzoien, Maria Amada izena. Beste bateri, Amaiari, Maria Fin, Maria del Fin, da holan zidanari. Bakarneri soledad da. Ni gero Maria Purificación, da guri netzin esaten izen doztue. Ezen kasurik esatetzunik hori. Ezen kasurik, baina. Kasuinen bier. Han mot dozkun, hori esni hori gobernu pagate bana ero. Bai. Aerateko rizaran honi hor bera. Ez dago esni egun ja. Bai. Hautze ez da? Hautze mot dozkunan. Da gaztai gorrizea. Patatia zin baino eskazaue. Eta hori egunero emote dut zuen? Bai. Nik etzetik egiten nuen botiletik ez nia. Zeuk eroten zen duen etzetik? Bai, maestriek, berak erate hona eta niri bizti imon. Bai, eta ez ni emoten dozkun estufe bat baltzera erdizen, gelan, estufie. Eta ere segurregaz da, iketzagaz da sartzen ziren, eta bertan, kasuela handi bat, eta bertan ure eta gero hori ez nie polbo edo letzen polbo edo mas malo que txarragoa zan. Zuek monjakaz eta mesak eta holan bere aukiko zendu esan, eta rosarioak eta holangoak, ez da? Eta gero juten izen gari zen, residentzi zen egon zan, elixiles. Kapilatxu bet edo? Bai, asilu, Kapilatxu bet. kapile bat. Da juten izen gari zen ara zapatuten zabatin nahitzen.
Sabatin izaten zezan errezaizue da kantak eitzen. Salve Regina, mater miseri, horrek kanta. Zapato goizetan, eskoli egoten zen orduen. Bai. Zapato guzti-guztizetan, konfesaten. Danetan. Pekatu bardine beti. A ver, le contestaba a la madre, le quitó 5 pesetas. Le he robado chocolate. Horrela, no zentek ez da, zapato guztizetan bardine. Bueno, goizien monagillo, bai, txuen duna, eskola joan baina nina. Bai? Jode. Egunero? Ze hor duten izeten zan mesea ba, sortziretako mesea edo zazpiterrietan? Zazpiterrietan azatzen, eskolia. Ganera latinez igual, ez da? A las tardes, todas las tardes, de la escuela a lo que es la residencia ahora, que entonces era el asilo Arrotei, íbamos al Rosario. Todas en fila, con unas mantillas largas, blancas. Nota batekonik, asistencia a misa mayor ipinitze, o sea, que hori benoti y a misa y a comulgar, Bai. Y a misa y a comulgar. Bai, bai. Y los primeros viernes del del mes, goizeko 8etan, Elizara, derrigorre, da mantilligaz, kontuz, mantille barik inondik inora bez. Da manga luziek eta ez pentsa, da prakaripez da hola Prakaripez. Prakaripez. Maietzien joaten ginen asilora, bertan bizi ziren monjak eta kapilatxu bat egoan, eta bertara kantaten gendun Con Flores a Maria da guzti hori bidean, bidetik. Guke medalli zerana. ¿Cómo? ¿Es de las niñas? Hijas de María, hijas de María. Horixe, ja gaztu. Banderi gazda, nipe badeko zabrazireko, banderi gazda. Bai. Eta eskolatik urteten zenduen, holan prosesiñoak eta egiten zendu esan... Bai, hombre! Gorpusti egunin da juten gainen epinitze eta hori jantzitze atzetik eta bai. Gazte santuen, buelta guztize azpetik emoten du. Bai. Prosesiñoen, bai. Eta euskaraz berbaitzeko modurik egoten zen? Ez. Ez tozkun izan euskara itxak. Euskara itxak gendu nien, hola, libru kimini, eta kastegara. Hemen libru kimini. Pelumiko parada. Bai. Zigorrak aukitzen zen du esan orduan euskaraz berbaitzearen. Bai. Esan zut euskaraz berbaitzearen errekreuen, negatu eta kastigeta eskolan. Kastigo zeizeten zen, egurre txikitzuten ebitzen duzkoen. Negureko. Estufea, gero... Egiten estufia zentrala tximini bebentanetik kanpora. Eta neguen hor, batze ginen eurkitzuk epinitze estufen gueltan note ginen zekaro, hori eskolan dizizan, da hotza. Eta gero gitzen genduen, batzuk kastiketa egin duzuenean, zu estufu batak genduen behotuteko, klaro. Noviembre bueltan, zu egin izan. Mañana tú y tú a hacer el fuego, eta posik. Egurre bile, goiz dana zueitzen. Zuek dana indozue erderaz, erderautzea, klaro. Eta euskeraz berbaitzea galazota aukiko zenduen. Ba, betxo, izen zen aberri egun bet. Eta aberri egun hortan, botaben, bizperan, botaben, ikurrin txikitzuek. Eta nire estik hartu nien bazen, da libro marrun gorde bazen. Monjika trampatzonien. Zantzan, banderas nacionalistas, aquí, fuera, plas, da dekota, kordu izelako arpeiko bi emontzo zen, hasi que euskaraz etxeko moduna nen neurrian. Bai. Bueno, rekreun da bai etxek handun, Orduen makili biltze ben maizuek, eta zeuzare bitxita pon bat. Niri askotan emondoztia, ara nimini azamarrat guixen, eta barriro bezue atara atzetik eta imini alan, da urrezan paluaz, emon, baina gero ez ikusteko moduen eserre azamarrak, Neu beho kerra izenaz, bai. Bai, paloa azkanengoak zeutatik etorzenak horre bai. Palo ondo ibiltzi zen bai. Da ganera, paloa apurtzi zen jatzonien, esati zen ban alumno bat edi. Bueno, bain ekarbiztazu, palo barri bat, mendire joan eta palo on bat ekarbiztazu. Euk erun bier paloak ero guk hartzeko... Noberak ekarri behar ganera paloa, ez da? Jakin destetarako da. Eta abadi ez da ino guz esan, Don Juan banda izen bana, eta doktrini moten dozgun. Eta, klaro, gu berbetan apurbet, bera lehirutan libre. Jautiten dugulan libru joten dugu neska bat, negarrez neskiaz izan. Da dano honetara, altzaten da,
dan hori agarra dozku, baina baina oilu moduen, altzeko popi hartun da, dan emonen perdiken da, kanpora dan hori eta dozku nari xepe. Eta hori ze, disiplina asko gozan den. Beti kastigar monjak etxitzen dozkuen. Karo, jakinez, lesinu eta hori, da amabizetan eruten dozkuen asilo atzera, 3 tilo handizik egon zenan, da beti antxe kastigata. Baina nortzuk betikuek. Eta kastigu ezer izaten zen, ara joan behar izaten zen duen, jambari. Jambari eta gero eskolara Iruretan. Iruretan da lesinu ikasitxe, sostantzien ostabe kastigar. Bai, hor, zorrotza izan besti hori izaten Alfonsin ukitzen banan. Daniel Matos. Are ukitzen ban, Alfonso Amairo garren txampon bat, debitzen banan eskubitxertetan, da motu duzkun buruen, beti. Zigorra bezala. Bai, etxe man min pilo bat. Eta ero berak esaten, no bale raskar. Raskate mazun mintasuna, oino handiago, ero beste bat, ero bi biderez, ero hiri. Hori goraten gara danak, hori berba famosuen no bale raskar, ez da? Hango maestrue, desterren bien. Eusebio Mendoza? Mendoza. Da gero etorri zan beste mediko mexu bat. Eta Eusebio Mendoza hori busturikoa zan, busturiko seme zan? Da busturin gelditzu zan. Da gero mexu itxeman. Da gero mutileko zen asko. Da matematiku izen izan onna. Da segiduan, beran ezin klasik emoten. Bai, hanbe maestra honak egon zine, Bai. Lehengu zinek izen ziren, Altamireko maestrie, Doña Pascuala, da azpeko maestrie, mojan eurretik, Doña Gertrudis. Bai, eta busturikoak ziren biek. Fundazion Apraizengo erederu izen ziren, bizek. Han beti maestrak. Beti maestrak, ez da? Ja. Eta gazteak izaten ziren? Ez, edadekuek. Leku edadekuek. Kanpotarrak? Bai, hemen busturiko egon zan bat, borda. Miren borda egon zan. Maestrak bata Bilbokue, kapotarriz izan. Gogorre, akabue a Bilbotarrero, bueno, Bilboku izan, Andaluzietik berako izin zan. Horrek asko falangiste utzek izango ziren? Kompletuek. Bai. Lo que pasa que ni binazen epoka da nien, ezin izen dolan, maestre danak izan kapotarrak. Goratzen dut, lehenko izan, Salamankakue. Gero etorri zen Burgosko bat, Damian Alonso horrek urte bintzu zen. Gero etorri zen Leoneko bat. Horregaz, Karal Solkanta biharrak bitzen gendun, bateri mini bihar, forromen bihar, bestigaz ez. Ze, komentaten egozari ez zu hori tokat jatzu esan monjak nahiko gogorrak izan direla, ez da? Batzuk bai, beste batzuk ez. Niri lehenengoenik Klotildok lehenengoetan oso nahi ez. Geiztu hauak izan die, geiztuak ez, lo siguiente, da batzuk beste baino gehiago. Danak orkuek, espainolak. Bate busturitxarra, Carmel Eskibele busturiko izan. Malak latina. Ze zuen denporan ja, zuen monjak, ja, eurek bere irakasleak ziren. Bai, ekarri bizien, hori, hermana Jeronima eta hermana Carmen, horre bizek irakasleak ziren, monjak, baina irakasleak ziren. Jeronima ama... Bai, hori. Gogorrak ziren? Bai, oso gogorrak. Gainera, mojak beti egon diez herrizegaz nik usartu den, nik untik eta ez da. Orduan epokatan esan egoten izen medikurik eta antietetanik hartzeko mojaine. Korte bat egin zen duen eta mojaine. Da, moja beti zen direz, herrizen... Gehiagok idozue... Bai, horrek herrizegaz bendo, portate zen, maizueken kanbio, torten zen eta juntetzen ziren. Ze maizu aldaketa asko egoten zan, ez da? Urtero bat. Azkenengo 2 urteak, enabezen busturiko andereño bategaz oso ona. Flora Arronategi diko, bueno, hilde dau, baina izen zan andereño baten gogorra, baina ona. Eta hori busturiko alabea izen zan? Bai. Eta busturin hemen egon zinen tartean, nor izen zan zure irakaslea? Akordaten zara zure maizue? Bai, Jon Arzanegi, alias Erretxin. Nahiko estriktoak izeten ziren, ez da? Ba, nik ez tegote, neure ustez hori estriktu izen zala, ber hori Jon. Ba, guretzako, imiek gu zetzen dut. Ba, esantet noskune, egin, listo, zen guga.
Buruz ikisi behar izeten zan orduan, ez da? Bai, da, kantuz, sobre todo abestuz, etxen gendun dana. Hamenik ezin genduen, el río Nervión nace en el monte Tartanga, cerca de la peña de Orduña, pasando por Amurrio, Llodio, Arrancurriaga, Miravalles, Arrigorriaga, ez da zuzen zamadotez baina, hasta Basauri, donde es navegable. En esa época era una educación muy estricta, ¿no? Terriblemente. Y muy severa. Muy severa, muy severa. Muy severa. Segunero preguntate utzuen, ez da? Egunaro. Ja, da buruzik izi behar dana, eso engolez. Lehenen buruzik izi behar dana. Hementzen dozkuen filan, zutunik, hola neuren bueltan. Bai. Da orduen, zuk espasun txakitzen zera, lezinue, pasa etzen zuen atzekuek, txakitzen manak. Gero beti askanengo zerien, askanengo lekuen egoten gaizen, beti bardinek, beti bardinek. Y otra cosa que se hacía muchísimo en las escuelas entonces, que de ahí la buena letra, digamos, de alguna manera, caligrafía. A plumilla con tinta, los pupitres de madera, con los tinteros de tinta, untabas ahí la plumilla y lo ibas haciendo con redondilla, bien hecho, que no te salieses de la línea de alguna manera. Os puedo decir que salíamos de la escuela sin media falta de ortografía, de la caligrafía que hacíamos y de que cómo era todo tan escrito de alguna manera. Orduan, zelan aldatu dan, ez da? Gaur egun dekogun irakaskuntza sistematik zuenera, zelango aldea dauen, ez da? Behitzela. Handize, bai. Bai. Bai, segane da, guk ikesten genuen, badino txut, como loritos. Eta gure seme alabak die, gehiago pentsabi errapur bet, eta logiki egin. Baina guri erakuste oskuen ondo irakurtzen, Ondo irakurtzen eta idazten. Eta ondo idazten, hori asko da, Bai. Nik ikusten dut gerora igual irakurtzie, ondo dakizule ulermenak gero garatzen dozu. Eta igual oingu epaino ulermen gehiago. Bai, metodologia esan ona, desde luego, baina... Da gero etzen du bai falangie, etorten ziren las señoritas de la sección femenina. En unas fachas de mucho cuidado también. Claro, eso era. Falangie, bestu janbiak? Bai, liburu ekin genuen, Falange Española, nacionalista de las Jons. Bai. Danak solteronas, Amargadas. Adibidez horre lehoneko horretan amote ben. Horren txosten ekizio eskun. Josten be bai. Bai, eta flauti joten be bai. Hola. Eta mutilek bere josten ibili zinen, orduan? Danok. Danok etxen duen gehiago egula. Y a las tardes, ya con edad, hacíamos muchas labores. Mantelerías de punto de cruz y luego diferentes piezas de telas que se hacían para el Día del Padre, para el Día de la Madre, y se hacían diferentes puntadas de diferentes estilos. Da, horrek egiteko arratsaldetan egiten gendun da. Hori izaten zen gustoko momentue, ze danok batera nagusiekin behiten gendun, da, klaro, txikixontzat, nagusiekin egotea zen, Ze libiru erabiltzen zen duen eskola? Enciclopedia, primer grado, segundo y tercero. Guk egin hori, Enciclopedia Alvarez, halako lodibet, eta horre agertzen azaltzen ziren dana. Bai, matematika, lengua, geografia, eta horre da. Zuek zer erabili zen dozue? Libiruak aukiten zen du esan, asignatura bakotzeko, edo libiru bakarra, edo... Ez, asignatura atarako... Eta gero fitxak, edo, bueno, ja azkenengo urtietan fitxak, gu betetako eta eurek eukitzen bien zuzentzeko. Bai, da matematikakoa zan, hori ez? Ariketa hori, matematikakoak rubiotan, ez? Rubio, horrek, kuaderno rubio. Rubio kuadernoak eukin gendu zen. Bai. Eta gogoratzen naz, ziginen eskolara, ni hasi nintzen, pizarra bat, pizarri gogoratzen zara. Bai, pizarrintxu bet, ez da? Pizarrintxuaz, eta kartoi ditzutetzagoen moten duzkun, nintzen A, B, C, tal. Ni hasi nintzen eskola gontzan pupitre, maizek, izen ziren kaixa modukoak. Tapi zabaltze zan, eta barruen, holako departamentotxu bat,
okitzeko zeure zer... Gordeteko gauzak, ez da? Olako pupitre bat, da berton olako zerbait duan, sartzeko duek, da ziletxue altxatzen zan olan. Ziletxue. Da gero anokitxe ban tintero bat. Eta gero boligrafoak, arkatzak, horrek bakotzak berenak aukiten ebasan etxetik eroan beharra. Ez. Kursua ez desanean, ekarte zeudien danantzako kuadernuak, garraka boligrafoak, gomak eta horrek, sakapuntak eta horrek. Oin kantzen bazen duen, edo apurtzen bazen duen edo zera, orduan obrak erun bihar. Baina ez horrek emorotin duzku zen. Eta pianoa eta solfeoa eta bere bertan eskolan edo pianoa eta solfeoa beste leku baten... Hori pago kusin zan. Eta beste maistra bat egoten zan horretarako edo partikular bat izeten zan? Partikular bat. Hemen azpen? Bai. Bertoan emoten dauzkuen solfeo. Beste monja bat egon zan, la hermana Manuela, are solfeo erakusten dauzkuen. Ni akordaten az, bizi guztien solfeo emoten. Eta piano hasi ginen emoten asiluen. Mutilek bere hitzen zen du esan? Nik egin nuen hermana Manuela, zan. Da, karo, nire abestuten oso txarra. Da, bueno, eskotan musikako klasiek errezientzien emoten ban. Da, karo, nik abotza txarra, da, kalla, bejorro, zateztan. Guten gari zen Maria la Inglesane. Andra bat zerien Inglaterra misizana, edadekueia, Beren etzine etxean gendun, Hori aparte izeten zan. Bai, hori aparte eskolatik urten da gero. 100 peseta pagaten duen. Partikularra, 100 peseta. 100 peseta izeten zan. Bai, ordureko neku izuten zen 100 peseta. Aparte joaten ginen, bueno, gu berton hasi ginen inglesa apurtxu betik ezten, bertoko andra bategaz, Maria la Inglesa deitzen gentzen, claro, hareinen joaten ginen, baina, oso oinarrizko gauza bat izin zen, ze eguerdiztan joaten ginen. Eskolatik urten jan da Maria gana apurbetik ezten. Bai, eta bueno, orduen gehiagitzen gendun be bai, zapatutan izaten zen Lourdes harreta ematen duzkun kili-kili. Kili-kili. Eskolan. Gorria apurtxutan dituz. Bai. Ja transizinue, ja 74, Ja Franco Hilde. Hilde hor, bai. Hilde, gero ze, honi egu eskolan gauzela, gogoratzen az, el último mensaje de Franco y el primer mensaje del rey. Lago kartela handi bi, dantzeke ipinite. Izen zan andra bat, abertxale bat, beran kultura gaitzuko, beran borondate gaitzik hasi zen. Eta beratara hasi zen. Hori da. Bai. Zenbait, oin denporagaz ikusita, hori Andri beran meritzue mote, ez da, zapato goizetan, ez dakiz zer, euskera gaitik, eta karo, orduan... Hori da. Eta... Militantzia utza, hori da. Da, niño mojak egon ziren, Orduan hori egiten zen, zela monja azkenien adaptaten joan ziren, eta, bueno, baiun ziren, akoplaten. Errezegaz ondo konpontzen ziren. Eta hori gertzen zen euren lana zein izin zen, ez da beti, lagundu bestiek, eta, da euskera onartu bien. Eskolara urteatek edun errekreora, ordu erdi gokitzek edun. Eta hor, jolasten ibiltze ginen, eta... Zetan itzen zen duen? Txorromorro. Txorromorro. Oin behitzen da begume batzuk. Badakizu zer da, ez da? Bai, txorromorro. Salta, eta gero atzamarre pini, eta behien dagoena badakizu etxe genduen, euskize badau behitzu. Etxe ban hori gereizie, atzamarre ikusitzen zan da. Eta, atzamarra gomenga, abera, abesti gora. Eta zer itzen zen duen, txorromorro pikotailoke? Bai, holan zan, txorromorro etxe genduen. Eta akordaten zara errekreo orduan zetara olgaten zen duen? Bai, hori bai. Han egote zen eukalitu handi bet, betan eskola lotxuen, da kuskurrekaz gerran beti gerran. Gero bai, atzeko aldien, frontoie, hogete dizen du pelotaka. Bueno, pelotaka guk olge, nagusizek itxitzen oskuinien. Gugan izetek ginen, buelta-bueltak ebiltzen iztermiek. Zan, txikizetik azitzen, Beti en general pelotaka eskure edo futbolen. Bai, ez da? Futbolen beti baloitxu bete dago, zeak. Gero eskondetik juten hor behien egoten zen labadero bat, daitzen duen kanbiza erropak. Kanbiza bat abestien erropak eta etorzen, handa olgita dauan nire erropiegaz da, hola. Gero tabak. Eta tabatara zelan olgaten zen duen? Sei taba, bota pelotie, da hueltimon.
Danak emini posizio berean, bai, ezta? Claro. Gero hartu alizeteko. Bai, kabak. Baina gero olgetan eta? Naztetek itxen mutilekaz, baina lehenko sasoien esan ikusten ondo neska mutilekaz. Batera ibiltea, ezta? Bai, ez. Neskak ikutzen duen geure kanpo kemau, geure tabak, geure renabios en el mar, alkarrekin agarrata, ostu, baina, ja mutilekin eske esan ikusten. Zan ondo ikusitze egoten, ezta? Ez. Eta errekreo orduan eta zetan olgaten zenduen? Txopinetara eta frontoien Zer zan, txopinetara? Arbola baten, arbola bi, eta, bueno, korrido egin behar izetezan, eta bestire okutu, eta okutukeran, egatzi izan presa moduen edo lako guzen bat. Alde bat egiteko futbolera edo burdintza hori zelan da, Txerrindolea edo... Txerrindole hori, da beste bat izatean, pañuelito be bai, neskana edo erdi neskana izatean da. Baina, zuok bereitzen zenduen horretara. Guk balukon deitzen gentzon, zerari kanpo kemau edo zelan deitzen da, bueno, horretara bai olgeten gendun nahiko, baina asko soak asaltuen. Bai, ostantzien mutiek eta neskak, bai, batera. Bai, azkanien, gu kalien be danok existeten ginen, kalien be batera biltzen ginen, bueno, batera. Askotan, mutiek neskan kontra ez da, orduan epokatan, bai, eskolako lagunek eta kaleko lagunek bardin izaten ginen, esan egoten arazorik elkarreaz ez ibiltzeko. Eta zenbet urtegaz itzi zenduen eskolea? 14 edo 13. Segero lehen guzinen ume batzu jaboten kun izen. Normalmente familizek antzine kostumbri du zen. Karreri moten zan gizonezkuri, zelan zan, matxistaz ez da. Eta neskak, gizenak, bueno, dekenak, jute ziren ikesten zeusetxu, baina krzeda gizenak asko, krzeda jute ziren neskak. Daren dirutsuaz nebieri paga karreria. Eta, karo, hemen beste oso bat egote zan, 14 urte etxe zendut, urtete zendun, eta nora noien. Edo astilerure pioi, edo ikesten gerniken, zan artes y oficios erduen, ikesten ofizio bat. Egoran artes ofizioz den egon itzen, 4 urte, eta gero horik enpresiek, kolokaztien Bermioko talleres etxabarria. Da, men Bermion, egon zan, itxosoko... Nautika eskolea edo... Eta horra itxik busturin marino asko dago, gotezin, edo nabegetan, edo lanien horra, edo... Aprendizta zen ditzen, eta azkatorde, hemen astilleru eta modutan. Bai. Horra zen ditzen, aitzek itxen aldan hor, aprendiz moduen trazador, malo, pedazo. Beharrean eta ikisten batera, ez da? 14 urtegaz gitzi gora bera izten zan eskolea? Bai, guk, 14 urtegaz hasi gari zen eitzen sekretariado. Bertan, antza hasi gari zen eitzen. Da gero, juten gari zen a la Escuela de Comercio Bilbora esan niaten. Baina, gure preparazio nuen izen zen apurbet badakizue, bajutzue, da dana suspensue. Baina, ikasi duen makinera, ingles, bueno, takigrafize, ingles bebai, badakizu ez da, lau berba. Bueno, baina neko... Da lantze, da 16 urterat egon azan eskolan. 14 gazia maitzuna ben eta gero segiren genizien biherrien. Eta zuzetan hasi zinen, beharren? Banea zenitzen, lehenengo bierran, zelan da, fabrika de pescau esatilez. Bai. Zehamean hemin bienen hor fabrike bat eta nia zenitzen fabrikien biherrien. Handi gero segiduen, amaz hartundozten, kortik konfezionaitzen. Eta gero zer izendun ba? Gero institutera batxillerra etxen. Neska juten ginen Gernikera, da mutilek Bermiora. Nire nebie Bermiora, nire lenguzu dana Bermiora tenka neskak Gernikera. Baina, bueno,
barre asko berein dozu ez da? Denpora gogorrak izan dire, baina ikusten dozu ondo pasa dozuela. Iguizen garie, ume posak, Bai, benetan, ez daukin ezebez, baina... Bueno, faltako ezebez bai, zelako ezebez. Bai, jatako bai, Bueno, hori ba. Baina, oine, nik egozo bat esan dut, nik takitzetenak gaiz hobedo gitxe hau, grazi zain mojari, Claro. Bai, erakusten dozkuen, Bai. Zu joan zara, arrotegi eskolara esaten dana, ez da? Baina ja, neskak eta mutilek batera joaten zinen. Eta ja ordureko monjarik ez egoan. Ez. Zuok jauki dozuez irakasle, irakasle laikoak. Bai. Gogoratzen dut, ni hasi nintzen Altamirako eskolan 3. mailan, 9 urtekin. Eta lehen horrela izaten zen, Aspen ikasi, eta 3. mailan etorre Altamira. Ja izaten zen, handiak eta beste, 4 izatetik klasean, geroko eta 3 izatera eta oso desberdina. Eta hemen ordun aldaketa itzela igerri zen du, jente, herriko jentea izango zen, baina ja busturi osokoa, ez da? Hori bakoitza auzo bateko, orduan izaten zen, herri desberdinetakoak izango bagina bezala. Eta autobusean etortzen zinen edo zela? Bai, autobusean. Eta zela zeintzuk izaten ziren ikasgaiak? Matematika, hizkuntza, natura, gizarte, historia eta erlijio. Lehenengo mailan, bakizu hasik erana Loli duki genuen eta gero Andoni eta Rakel. Baina gero ja lehenengo mailan Arantza izan zen gure irakaslea. Eta 2. mailan Itziar. Eta ematen ziguten ikasgai guztiak. Eta zuen denporan ja, euskeraz ikisten hasi zinen edo erderaz ikisten zen duen ondino? Eskerrak euskeraz. Nik beti ikasi dut euskaraz. Horretik niretzako ore bat da euskaraz hitz egitea. Niretzako arrotein eta gero hemen Altamiran pasatu genituen urteak, igual urteri zoriontsunak izan dira. Eta oso pozik, esen izaten ikasten joan, izaten zen lagun artean bildu. Zapatu emekatan desiatzen astelena heldu eta eskolara joateko eta lagunekin elkartzeko.